Txapelketa nagusiaren 10. jardunaldiko partida izango dugu gaur. Pilota jaialdi honen barruan, honen aurretik ados pilotaren txikiak izan dira. Partida pare bat jokatzen eta 3. partida gisa maila nagusiko txapelketak hartu behar du lekua. Goierritarrak Kopa Pala txapelketaren hasierari. Lehendabiziko urratsa eman aurretik, partida honen ondoren, Goierriko Kopa izeneko Pala txapelketa aurkeztuko baitute hementxe bertan, Olaberrian, eta aurkezpen horrekin batera, lehendabiziko partida ere, jokatuko dute txapelketa horri dagokionean. Horren aurretik ordea, Binakako txapelketa nagusiaren 10. jardunaldiko partida ikusiko dugu, gorriz hariko dira Jera Iturriaga Leitzarra eta Oiana Orbegozo Azpeitiarra, Urdinez aurkari, Ainhoa Arroiza Infante Otxandiarra eta Leire Galeano Antzuolarra izango dituzte. Gauzak estu dira, sailkapen hartan, laster berrituko ditugu zenbakiak, hementxe jarri dizkigute pantailaren aurrean eta aipa ditzagun zenbakiak nola ditugun 3 partidarekin eta 3 garaipenekin. Sailkapen buru dira, 24 punturekin Iturriaga eta Orbegozo, bigarren dira 3tik 2rekin eta 19 punturekin Arrieta eta Mujika, 3. postuan 4tik 2rekin eta 5eko aberatsarekin Barrokal eta Agirre, 4. postuan 3tik 2rekin eta 4 puntuko aberatsarekin Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, 5. postuan 3tik 2rekin eta puntu bateko aberatsarekin Andre Aldaregi eta Olatz Ruiz de Larramendi, 6. postuan 3tik 1rekin eta 10eko aberatsarekin gaur hemen ari behar duten Ruiz de Infante eta Galeano, gaurko dute 4. aberaz Ainoak eta Leirek, eta 7. postuan 5 partida jokatu eta punturik eskuratu gabe, aberaz negatiboarekin, -73 punturekin Naroa Etxekolonea eta Nemendiburu, gaur dute 4. Ainoak eta Leireko etzala, Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozok ere, momentu sailkapen buru direnak eta sailkapenaren goiko koska horretan indartsu ditugunak gaurko partidan zer gertatzen den ikusi behar dugu eta ezertan segi aurretik aditua agurtzera ere pasa behar dut. Oraingoan Irantzu Etxebeste, 10. jardunaldiko partida, batzuk sailkapenaren goialdean, beste batzuk erdialdean, partidak polita ematen du. Arratsaldeon mintzo. Arratsaldeon nahi, arratsaldeon pilota zale guztieri. Bai, partidu nahiko parekatua ematen du, ez? Hasi aintzin, bi bikote sendo. Nik uste aurreko jokoan jokalari trebeak eta biziak eta atzelari sendoak ongi eusten dutenak eta pilota ere ongi luzatzen dutenak. Beraz, nahiko parekatua ikusten dute partidua eta haien onena ematerik duten. Eta Indar eta Auzo aldetik, Jera eta Oiana gainezka etorriko dira aurreko 3ak irabazi dituztelako eta Ainoaren eta Leireren kasuan ere gauza bera esan daiteke, lehengo astean Irurtzunen 22 iristerik izan ez duten ere, 21 ontoan geratu zirelako, partida oso ona jokatuta. Bai, partida oso ona jokatu dituzte oroar, ez? Ainoak eta Leirek horre puntuak igual ez dituzte denak pilatu, baina itxura oso ona eman dute, sensazio oso onak. Eta Jera eta Oianak aldiz, partidu guztiak irabaztea lortu dute, sensazio onak emanez, eta ikusiko dugu gaur zer ematen duen partida honek. Eta Ainoak eta Leirek punturik lortu ez duten egun bi horietan, 20 eta 21 tanto egin zituzten urren ez durren, eta horrek esan nahi du, bikote horrek sendotasun nabarmena duela, eta kantxan gauzak oso ongi egiten dituela, eta euren jokoa ona dela. Atzelaria oso segurua da, Leire Galeano, pilota oso gutxi galtzen du, lehengo astean okerrezpan naiz 2 baino ez zituen galdu, eta Ainhoa Arroiz de Infante aurrelari oso bizia da, eta aurrean pilota bukatzeko aukera ikusten duenean, errematera grilletxo sartzen da, eta askotan asmatu hori du gainera. Bai, hori da, ez, bikotean definizioa hori izaten aldarekin. Eta, bikote moduan ikuste dute horrek handia ematen aldutela, ez? Atzelariak lana primerakoa egiten du atzetik eusten, kantxa ongi okupatzen eta pilota ezkerrera atzeratzen. Eta Ainoak bere bizitasun horrekin min handi egiten du horra erantzinean, ez? Ja bere punteria fina duen gaurkoan ere eta jokaldi politak eskaintzen zizkiguten. Eta bikote urdina aztartzetik bikote gorriaren analisia egitera pasatzen bagara, esan liteke, Jera aurrean oso bizia dela, sakeari etekin handia. Atera hoi diola normalean kantxan eta Oiana Orbegozo ere atzean oso segurua da eta pilotari epelak ematen dizkio gehienetan.
Bai, ala da ez, eta esperientzia handiko bikotea da, elkar ongi ulertzen dutenak, ongi ezagutzen dutenak, eta, bueno, badakigu bai defentsan, bai erasorako bikote sendoa dela, eta normalki beraien ematen dutela partiduz partidu, eta ikusiko dugu horre, beraien bersio noiek ateratzen dituzten. Lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu azkar, Jere Iturriagak 36 urte ditu, eta Leitzarra da, Oiana Orbegozok 38 urte ditu, eta Azpeitiarra da, Ainhoa Ruiz de Infante Otxandiarra da, Bizkaitarra eta 22 urte ditu, eta txapelketan izan ari den bigarren pilotari gazteena da Leire Galeano Antzuolarra, 16 urtekoa, 14 urte dituen Goiuri Zabal eta Leitzarraren atzetik, gazteak indartsu datoz eta txapelketa honetan veteranoak badirela ikusten dugu, baina gazteak ere badira, eta oso maila polita eta ona eskaintzen gainera pilotalekuz pilotaleku. Bai, hori da ez, maila zino beha emanez, eta, bueno, gaztetasun hori batzuetan ez da inbertzen nabaritzen ere ez, temple honakin ateratzen dire kantxara, beraien lana ongi eginez, pilotara ongi kokatuz, eta ideia nahiko garbiekin ez. Beraz, plazerra da egia nolako pilotariak kantxan ikustea, eta ikustea gazteak hola fuerte datozela. Kantxan ikustea eta kantxan jokatzen jardutea plazera izango da, behar bada aurkari izatea ez. Bueno, aurkari tokatzen denean ere, plazerra da egia kantxa olako pilotariekin konpartitzea, baina, bueno, batzutan lan handiak ematen dituzte, eta, bueno, ala ere, gustora egitzen gara. Eguneko partida nagusiari, gaur arratsaldeko 3. hasiera eman aurretik, hortxe dira jaialdiari hasiera eman dioten aurreneko 2 partidetan lanean aritu diren 8 pilotariak, Natale Aranburu banatu dizkie Arturalek emaniko esnekaxak, eta hurbildu zaizkie Natalez gain, baita partida honetan, 3. honetan ari behar duten Jere Iturriaga, Oiana Orbegozo, Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano ere atera dute abeslearen produktuarekin argazkia, Arturaleren esnekaxekin argazkia, eta badoa apurka atxeden setean barrena armaietara, partidaz gozatzera, haiek ere kontent ikusi ditugu, neska txikiak kantxan izatea, ez baita bat ere seinale txarra. Irantzo. Bai, oso argazki polita ikusi dugu, ez? Piskot oraina eta geroa erordenak bat, aurreko partidutan ere jokoan ikusi ditugu eta oso jokalari onak ikusi ditugu, beraz badute ibilbide luzea aurretikan eta hobena opa diogu. Eta biziki kontent ikusten dira esan bezala, orain ere txalo gogotik jo baitiete lau pilotari hauei, bota du Leon Castilloa epaile jaunak, Gipuzkoako Pilota Federazioko Josu Benbeltzu izango da. Gaurkoan epaile lana egitearen ardura izango duena partida nagusi honetan behin eta Leon Castilloak kolore urdina agertu duenez, partida honetako lehendabiziko sakea Ainhoa Ruiz de Infante, Otxandiarrak, Bizkaitarrak aterako du. Hortxe aritu dira Ruiz de Infante eta Galeano pilota aukeratzen. Hartu dute pilota, aurkari eman, proba dezaten eta hemendik aurrera laster izango dugu partida martxan intentzu. Bai, eta ikusiko dugu ia ze pilotarekin hasten diren urdinak ez. Horre, Ainhoak sake oso bizia du, arriskutsua eta normalki pilota biziak bilatzen ditu. Eta hori izan daiteke estrategietako bat partida bantzinera emateko. Pilotalekuari dagokionean ikusten da oso noblea dela, hemen ezkerparetan eta zolan eta frontisean ez dagoela aparteko arazorik eragin sor dezaken ezer eta ere noblea baldin bada ere, koskaren bat badu, hor joarazi eta txostegin baitio pilota Gainoari eta jasotzeko aukerarik ez baitu izan. Lehendabiziko tantoa Jeraren alde, ederki joarazi du txosta, eta hor efektu oso ezberdina eta ezoiko hartu du pilotak eta Ainhoarentzat bueltatzeko ezinezkoa eta lehendabiziko 15 gorrientzat, Iturriagarentzat eta Orbegozorentzat alegia. Bigarren 15 jokoan Iturriagaren sakeari, Galeanok erantzun dio berriz ere, Iturriagak moztu. Ruiz de Infantek eraman, txokoan Arroxamar Iturriagak, Ruiz de Infantek altxa, eta gero Oianak atzera 3 terdira, eta inguru bertxura, 3 terdi ingurura. Leire Galeanok, Oianak altxa, Ruiz de Infantek berriz ere atzera, aurrez
Atzelariek pilota ibili dutena baino luzeago. Zabalaldera Orbegozok, Infantek bildu. Ezkerraldera Orbegozok, Ruiz Infantek atzera eta Zertxo bai Zabalera ere bai. Oraingoan moztu. Berriz ere altuera eman ez pilotari zabaldu Iturriagak eta Galeanok ezkerrerantz apurka ekarri. Ezkerraldetik luze. Orbegozok kantxa erdira luze. Eta bizti moztuta Iturriagak. Ruiz Infantek atzera. Orbegozok eraman berriz ere atzera. Bizkaitarrak herria sartuta luze atzeratu. 3 terdi ingurura. Orbegozok. Galeanok gauzta berbera egin du. Are atzera Goia Laura. Orbegozok Galeanok eraman eta Zabalera. Moztu. Irten egin da pilota hori ezkerraldetik eta ongi moldatu da. Aurreko ez bezala. Ruiz Infantek kantxa erdira Orbegozok eta gero Ruiz Infantek atzera, aurre aldera berriz ere Orbegozok eta atzera. Segidan Ruiz Infantek Oianak herria sartu eta atzeratu. Libre eta gozo. Zabalaldera eta atzera. Galeanok ezker paretaran zekarri. Pilota gibeleratuta Iturriagak, aurre aldera bideratu jokoa gero Galeanok eta Orbegozok atzera. Pilota kala etela eman, oraingoan moztu. Iturriagak Infantek eraman, Iturriagak Zabalera, Infantek ere jokaldia txoko aldean, Iturriagak jaso, Ruiz de Infantek atzera, eta burutzen pasa ditu bi aurkariak, aireak sartu nahi izan du Orbierak, baina aukerarik ez, eta postuak nola edo ala batzak bestearenak kubritu ditu, eta toki zaldatuta eraban nahastu dituzte urdiniek Gorriak, eta azkenean atzean zen Zabalik geratutako zuloa, eta pilota bertara bidalita, tantoa urdinentzat bana markagailuan, tanto luzea eta polita, eta nekea eragiteko moduko izan da behintzat, tantoa. Bai, partiduan ongi sartzeko moduko tantua izan da, ikusi dugu pilota bizi mugitzen denak ere, ongi uste, eta horreinoak ederki asmatu du, Oiana Zabalera joan zen pixkote kantxa kubritzera eta atzean zegoen zuloa eta ederki asmatu du horreinoak. Erdi aldera sakea bizi Ruiz de Infantek, Iturriagak bueltatu, gero berriz ere bizi ezker pareta ingurura Ruiz de Infantek, Orbegozok atzera, Galeanok kantxa erdira eta gero ezker paretara biltzen saiatu da Iturriaga, ezker paretara bildu du eta hor azken unean koskaren bat jo du zolan eta ezkerrez ez du behar bezala pilota jo Ainoak eta tantoa Gorrientzat bi eta bat markagailuan. Bai, pixkate pilota gainera etorri zaio eta zin izan du ezker esku hori ongi sartu. Eta, bueno, pixka bat kantxan gehiago berotu eta pilota guzti horiek ere eramateko gai ditu. Beste tanto bat jokoan, atera du Jere Iturriagak, ezker paretara gaizto jarri. Baina leirek altuera, pilotari altuera eman da. Ederti atera du. Ezker paretetik berriz ere atzera Orbegozok eta ezkerrez. Ezin hauek erantzun pilota horri Galeanok. Iturriagak bildu, kantxa erdira Ruiz de Infantek berriz ere moztu. Iturriagak, leire Galeanok jaso. Zabalera jerak. Baina txapazpira joan zaio pilota hori Leitzarrari, mina markagailuan. Bai, uste dut horra Zabaleko arrastotik kanpora joan dela pilotaz. Ongi sartu du frontisan, baina arrastotik kanpora joan zaio gutxigatik. Ierak oso egiten ditu jokaldi horiek, oso fin bota du, baina orain gontan zaio barnean sartu. Mina markagailuan, berriz ere sakea Ainoa Ruiz de Infantaren alde. Bere eskuetan du pilota Otxandiarrak, Bizkaitarrak. Eta bat, orsake ateratzera. Ea luze, lauter dira. Orbegozok jaso. Zabalera Galeanok. Jerak moztu. Ainoak ere bai, bere burua lurrera botata. Jerak eraman, atzera Ainoak. Erditik, luze atzera. Iturriagak. Atzera Orbegozok ere. Erditik. Ezkerra sartuta atzera. Galeanok eta oraingoan Zabalaldera. Orbegozok, Zabaletik ezkerrez jaso. Galeanok luze jarri du. Jokoa erabilita. Iturriagak. Berriz ere luze. Jokoan barrena Galeano iritsi. Eta erdi aldera bideratu du jokoa.
Ruiz de Infantek atzera, kontrapausoan Jaso Orbegozok, txokoan Ruiz de Infantek, oso jenko polita izan da, Gera Iturriagak, bueltatzerik izan ez duena, 3. eman die jokaldi honek, urdina 3-2. Bai, Ainak oso ongi mugitu du pilota ez, eta horre bukaeran bere jokaldietako bat egin du hor txapa gainean bizi moztuz, eta hortan saiatu behar du Ainak ez, ederki egiten ditu jokaldi horiek, eta hortik probetxo handiak deitzen aldizkio tantuak pilatzeko. Eta 3. egin bezain pronto, Saskira joan dira. Ainoa eta Leire, eta beste material bat apartatzea erabakitzen ari dira orain azte pilota. Dakarten jokora zalantza eginez ikusi ditugu, baina azkenean erabaki dute. Zein atera, 3. aipatu du Josu Benbeltzu epaileak, eta beraz Saskian dituzten 4 pilotetatik 3 zenbaki duena lazaratzea erabaki dute. Ea zer nolako tasunak dituen pilota honek, behar bada pilota azkarrak mesede egin diezaieke urdinei aurrean asko sartu zalea baita, Aino Ruiz de Infante. Bai, lehenago aipatu dugun moduan ez, pilota biziak eta, intzutzait honek lehenengo bote honetan behintzat nahiko bote handia indula, nahiko salida duena dela. Eta, Ainoari pilotaiek komeni zaizkio ez, saketik mina handia egiten duelako, oso bizi mugitzen duelako pilota, eta urdinentzako ona izaten alda ez, horako pilota bat kantxaratzea. Eta agian ez ikusi dugu bai, pilota honek zoruan barrena irteera baduela, eta behar bada azkarraren tankera hartu diogu serialari. Oraindik pilota berotu gabea da, baina pilota ikusiko dugu hobeto zer nolako traza duen, baina sake hau ere gaiztoa izan da. Bote arro egin dio Oianari, ezin izan du Azpeitiarrak ekarri, eta bi sakeotan ikusi dugun bezala, badirudi pilota hau azkarra izan behar ote den. Bai, eta azkarra izateaz gain, orain hontan ederki asmatu du, ezkerparetara sartu du, momentu txarrenean Oianak eskua sartu behatzen, eta zaila direz pilotaiek bueltatzea, beraz, orain ikuste Ainoan meritua izan dela. Berriz ere sakera eta Ainoa Ruiz de Infante pilota honekin min egiten, zera dituen bisakeetan antoa sartu baitia zuzenean aurkariei, eta bietan ez ezik 3. honetan ere gauza bera egin die aurkariei, sakea zuzenean sartu die, oraingoan aurrekoetan baino laburrago atera du sakea, baina emaitza berbera izan du pilotakada bakar honek, sakea erantzunik gabe geratu baita. Bai, pixkot igual Oianari kostatzen ari zaio botera jartzea ez, aldaketa izan delako, aurreko pilotak motelago gelditzen ziren ez, motelago jokarazten zuten, eta pixkote pilota hontara jarrizkero, seguro nago lortuko dula saki hauek eramatia. Aurrekoa laburrago, oraingoa luze, Oianak eraman, luze txokoan barrena Ruiz de Infantek, aurre galdera Orbegozok eta gero Zabalera, Leire galean hau, ezkerparetara bildu nahi, Iturriagak atera egin du pilota hori ezkerretik. Galeanok, Ruiz de Infantek atzera, lauter dira gaizto jarria gainera, Oianak eraman, herriz ere txokoan barrena bizi, Urkaria makurrara zita Ruiz de Infantek eta ezkerrez Zabalera, horrika egin arazi dio. Leirek Oianari, Oianak eraman, txokoan dejada Ainoa Ruiz de Infantek, lehen ere bukatu du gisa berean zanto bat, hauxe dejada zamaitu duen bigarrena, lehengoa polita izan bada, hauxe ere ez atzean geratu 7-2. Hori da, ez berriz ere ederki mugitu du pilota, ez ezker eskuin, aurkariak mugitu araziz, eta aukera izan duenean hortzen txokoan bukatu du dejada bat botariz. Beraz, oso fine bida behingoan Ainoa. 7-2 markada joan Ruiz de Infante eta Galeano aurretik, elkarri animoak eman dizkiete bi bikoteek, eta badator Bizkaitarra sakera, inpa eragin, eta luze jarri, alauter dira, hortzetik eraman, eta Ainoa kendu. Orbegozok, Galeanok atzera, Iturriagak jaitsi, txosta joarazi nahian ez du jo, Ainoak eraman, antxa erdira Iturriagak, berriz ere bitzi moztu Ruiz de Infantek, asko izotu zaio pilota hori, Orbegoz hori, eta ez zinatera. Ezkerparetatik ezin berriz ere frontisean jarri, moztu eta bukatu duen lehen biziko tantoa izan dago Ainoarentzat,
8-2 eta aurre handiagoa hartu aurretik, denbora hartu eta atxeden setea etortzea erabaki dute gorriek, urdinen bolada ona, sete aldera. Bai, horre Ainoak ongi esmatzen ari da, ez? Pilota mugitzen oso bizi darabil eta kantu sorta hori lortu du bere merituz eta gorriek momentua dute, ez? Pixkote joko jasa hori eten eta pixkoti ideiako ordenatzeko, ez? Nola aurre egin edo pixkanaka berriro partiduan sartzeko. Azkenean esperientzia handia dute, eta badakite ez, zein momentutan gelditu behar den partidua, noiz arna sartu, noiz berriz ere zerotik hasi eta hortan saiatuko dire. Ato, azki bizkanaka, seitan torrena da Ainoaren eta Leireren aldeko abantaia eta gehiagora joan ez dadin, areagotu ez dadin, oraintxe partida geratzea erabaki dute. Bi gorriek. Ainoa dator, sake ateratzera. Burka korrikaldia. Abian jarri eta atera du sakea. Arazo hori gabe eraman. Zure gozok, aurre aldean utzi du pilota hori gabean, zela gero ezkerrezatzera. Zabalera, eskumaldera. Eskumaz joaraztera. Dianak Leireri, eskuinez atera egin du pilota hori. Eskumalde hartatik eta eskumaldetik ezkerrera federatzen saiatu da jokoa, ezker paretara gaiztotu egin dio pilota Leirek Jerari eta gero eskuinez atzera pilota bizi-biliz Ainoa Ruiz Infantek gainera etorri zaio pilota hori Jerari, azkenean pauso bilatzera egin eta moldatu da jasotzeko berriz ere atzera Ruiz Infantek Horregozok bildu eta baita gaiztotu ere Zabaldu, Iturriagak, bildu, Ruiz Infantek, luze, ardigaldera, Iturriagak, aire zorrein Zabalera, eta hor jokaldia amaitzen saiatu da, Ainoa Ruiz Infantek, baina txapara joan zaio, korrikaldian etorri da, azkar eta bizi, eta oso zaila zen Zabaletik hanken abiadura geratu eta jokaldia ongi ateratzea, txapak sesatu du, pilotaka da horrek izan duen oker txikia, 3 eta 8 markagailuan. Bai, eta hietako redaki asmatu du aire sartzen ez, pixkote ezkerko aldera jotzen ziren urdinak eta ez dutzi pilota hori pasatzen. Eta, bueno, Ainoak ongi mugitu ditu berankak, bizi-bizi joan da, baina txapa jo duenez, gorrien aldeko tantua. Eta gorriak ere zalantza eginez ikusi ditugu. Pilota aldatuko, baina bai berriz ere epailearen saskira joatea erabaki dute. Lehengoa utzi, eta orain arte erabili gabeko pilota berri bat ateratzeko epaileak adierazi dienagatik. Pilota berri adierazi du epaileak, beraz bat zenbakiduna eta 3 zenbakiduna erabilita daude. Zer nolako materiala den hau, baina sakez eta aurreko jokoan abila eta bizkorra da Jera Iturriaga eta zer nolako pilota den, baina badirudi bote aldetik futbol motelagoa dela. Bai, azkenean bilatuk nahi izan dute igual erdibideko zerbait, ez? Hasierakoak nahiko motelak ematen zuten, azken honek urdinei eman die abantaila, eta, probatzeko, ez? Falta den pilota hori haien aldeko edo erosoago izaten eman den gorrientzat. Horregozok Zabalera, atze aldetik, irutik aurrera berriro ere. Lideratu du jokoa Ruiz Infantek, Iturriaga gatzera, eta 3 terdiz beso astinduta, Zabalera, Galeanok. Zabalera, Iturriagak eta Ruiz Infantek ere bai. Iturriagak altxa, Ruiz Infantek zerpaletara moztu, egingoan atzera, Gotamanoz, Zabalera. Horregozok, Ruiz Infantek berriz ere jeitsi, Zabaleratu. Iturriagak eta ezkerrera bildu. Galeanok. Leireri utzi dio pilota hori. Ainoari. Luze, kantxardira astindu du, Antzuolarrak. Ezker paretara gerturatu du ostean. Iturriagak oraingoan txokoan deja da, Arroxamar, luze txokoan barrena. Ainoak.
Barrena izun dio pilota horri. Oianak ere oraingoan moztu. Ina gaiztotu dago pilota ekarri egin du Leire Galeanok arrasto handiegiri gabe, berriz ere luze atzera. Auterditik Leirek ezkerrez, txokoan dejada Jere Iturriagak, erra izan da dejada. Urrundik bota du, baina ez dina beti utzi dur. Txoko alde horretan, 4-8. Bai, ikusi dugu jera pixkote jokuaren pixu hartzen, ez? Protagonismo handiagokin, pilotaka lagunak emanez, ezker paretara, bai luze, eta zulua ikusi duen hortan dejada bikaina bota du, eta ongi asmatu du goren guantan ira. 4-8 markagailuan, orain arte aurrelari bia ditugu, tantoak egin eta galdu dituztenak. 3 tanto egin ditu, moztuta bi eta dejadaz bat Jerak eta galdutako pilota bat ere badu. Ainoak ere galdutako bakarrarekin segitzen du. Tanto gehiago egin ditu ordea atzera bat, dejadaz bi, sakez 3 eta moztuta beste bat. Sakera dator, Jere Iturriaga, Zabalera nahita, Leirek eskuinez jo dezan. Ondra kantxatik eskuinez dio eta berriz ere ezker aldera bideratu du jokoa. Leanok ezkerrez jo du azken unean. Horre gozot, Ruiz de Infantek aukera, dejada. Ezin jobea, jokoan goxo. Utzi duena, Inoa Ruiz de Infantek, ezkerreratutako pilota azken unean ekarri du ezkerrez, Oian Orbegozok eta gero aurrean hauko zuloan utzi dio pilota hori Gipuzkoarrak Bizkaitarrari. Eta Inoak ezin hobeki baliatu du, aurkariek utzi dioten aukera, tanto polita bukatzeko erabili baitu, izan duen abagune hori, 9-4. Bai, oso ongi bukatu du, ez? Hor frantsesetik hurbil zegoen eta jokaldi oso polita erabili du bukatzeko. Eta, orain ikustugu berriro beren pilota berreskuratu eta lehenago bezala ja saketik agintzen hasteko intentzioa izango dutela urdinek. Jereak eraman du sakea, berriz ere besta dejada bat, toki berera, txoko aldera, eta emaitza berbera, eman du. Pilotaka da honek ere, 10 eta 4, elkarren segidan bi dejada oso polit utzi ditu hemen. Ainoa Ruiz de Infantek. Bai, azkeneko hau, maixu pibotaria, ez? Horre urrunetik bizi eta, txapa gainak jotzen duenean ezin da defendatu ere eta oso polit izan nahi noan jokaldi. Sake ezker paretara gaizto, Ruiz de Infantek, Orbegozok eraman, Zabaldutik ezkerrera, Galeanok ezkerrez, Ruiz de Infantek bildu, txokoan luze jarri oraingoan, Orbegozok atzera, eta berriz ere Zabaldutik ezkerrez Leire. Luze, Orbegozok eraman, txokoan barrena indarrean, Ruiz de Infantek, Zabalera eraman du, pilota hori Orbegozok eta gero atzera Galeanok. Orbegozoren hori doido iritsi da txapa gainera eta torte pixka batekin lortu dute 5. Iturriagak eta biek 5 markagailuan. Bai, zortez egindako tantua ez, orain kontan, azkenean hor ainatzekik etortzen pilotak justu lurrera erortzen denean oso zaila izaten da aurrelari antzat hori defendatzea. Eta, txapa gainean pilota jotzen duen guztiak balio duenez, bentzen gorrieri ongi etorri zaie tantua lortzea. Eta justu jo du, pilotaka da horrek bote lurrean eta hartara eramaterik ez du izan Ruiz de Infantek 5 eta 10, eta gorriek euren aurreko pilota atera dute, aurreko berbera, alegia. Inoak aurkariei eta Galeano bikotekideari esan dienez. Kanto bat jokoan, pilota honek hotelagoaren itxura dauka, baina aurrez zibilia izango da. Inoak egin dien iruzkintxo horrengatik. Orbegozok ezkerrera. Leanok irutarritik luze. Pilota zabaleratu. Iturriagak moztu, dejada kantxa erdira. Ruiz de Infantek jaso, txokoan barrena. Antoa moztuta bukatu nahi. Inoak horretarako betarik ez ordea. Zera Galeanok, Orbegozok eraman, berriz ere. Galeanok ezkerrez luze, kantxa erdira. Hau eta laurdenetik ezker paretara berriro. Oian Orbegozok, iturritik. Ia 3, Galeanok. Iturriagak zabaldu.
Ruiz Infantek bilduta utzi dion pingo hori okoan ezkerta eta inguru horretan egon da, eta toki horrexetara bertara bidali du pilota. Iturriagak 6 eta 10 markagailuan aurkariak elkarri uzten ari zaizkien zuloak, ederki baliatzen ari dira lau pilotariak. Hori da, ez, pilota ongi mugituz denak ere, ez, ikusi dugu pilota kada honak emanez bai, zabalian bai ezkerparetara ongi txatxiak, eta azkenean zulo txiki horietara asmatzen ari dira pilota horatzen, eta bizi eta dejadabidez batez ere. Eta horre asmatzen ari dira aurrelariak tantoak bukatzen. Elkarri eman diete Eusko bi bikotek. Tantoari hasiera eman aurretik eta beste 15 bat. Jarri zaigu martxan, sakeari Aleanok erantzun dio. Aurrealdera korrika eginarazi dio Jerak Leireri, eta Leirek atzera. Orbegoko bezalaxe berriz ere ezkerrez Zabalaldera, Aleanok, Iturriagak bildu. Antxa erdira Ruiz Infantek, jokoan pilota uztea etzen idoia xarra, Jerak egin nahi izan duena, baina txapara joan zaio, keinua oso ona izan da, oso dejada polita zateken gainean balitz, baina txapan geratu da pilota hori, guztietan asmatzerik ez da izaten, eta tantoa Ainoarentzat eta Leirerentzat heldu dira beraz, Otxandiarra eta Antzuolarra, Banerrietara 11 eta 6. Bai, eta partidua nahiko berdinda ikusten dugu jokoan, ez? Badirudi tantoa bai alde batera bestera joaten aldela, baina egia da Urdinak Ainoan bidez batez ere pilota oso bizi darabilkitera, Leirek ere faiorik gabe ederki ari da atzeko lan hori egiten. Eta tarte nahikoa badute, baina horriek esperientzia handia dute ere, eta badakizkite horako egoerari buelta ematen. Baina ikusiko dugu hurrengo tantoak noren alde erortzen den garrantzitsuak izaten aldirela. Eta Urdinek tantoa egin bezain pronto, euren pilota ateratzea erabaki dute, dejada Zabalo aldera bota du hor Galeanok berriz ere Zabaletik Zabalega luzesko jokatu du. Ruiz Infantek eta airez saiatu da pilotaren hegaldia moztuta. Berriz ere frontisean pilota jartzen Jera Iturriaga, baina ez du asmatu, 12 eta 6 markagailuan Zabalean luze bukatutako tantoa, Ainoarentzat eta Urdinentzat 12garrena. Bai, eta hor aire txartua pilotari eramateko defentsa lan hortan, gero ikusi dugu bere kexuengatik behintzat ez zekila seguro pilotarrek barruan egingo zen bote edo kanpoan sartzea erabaki du. Eta, ez zaio oraingoan ongi atera, badakigu hortan ere oso trebea da. Pilotakada hori barru alakanpo izan oso zentimetro gutxiren okerra izango zen. Barrurako edo kanporako eta zalantza denean beti sartzera joan beharra dauka pilotariak, horixe egin du aurrekoan Jera Iturriagak eta oraingoan Txopotik Zabalera pilota bideratu nahi izan duen honetan, txapazpera joan zaio pilota Ainoa Ruiz Infanteri eta tantoa gorrien alde joan da 7 eta 12 markagailua. Bai, aukerako ikusi du horrez, pilota beti bizit etorren eta Zabalean bukatzeko moduan ikusi du Ainoak, ikusten dute jokaldi aparta zela, egiteko eta askotan saiatu da, baina oraingoan ez zaio atera. Abiadura ezarri dio gainera, egin horri Ainoak, baina txapazpian geratu da pilota hori eta tantoa beraz gorrien alde joan da. Beste tanto bat jokoan, Iturriagaren sakea jaso du Galeanok, berriz ere oraingoan beste sake bat, beste pilotaka bat atzera Iturriagak, Galeanok eraman, txokoan Iturriagak, baita Ruiz Infantek ere, kantxa erdira oraingoan Jerak, txokoan bertan utzi du pilota Ruiz Infantek, baita Jerak ere, luzeago txokoan barrena. Otxandiarrak eta Jerak ezin eraman, 13garrena. Urdinentzat 13 eta 7, eta txoko aldean elkarren hasten saiatu dira horbi aurrelariak, eta azkenean tantoa eta sarian, hastearen saria Urdinek lortu dute. 13 eta 7 markagailuan. Bai, joko bizizien nahi du aurreko kuaderroietan, eta azkenean gorrien kontra joan da, Urdinen alde. Eta horre aurrean jokua handia egiten ari dire, ikusten da bai bizi mugituzkero kantuak bukatzeko aukerak dituztela eta iruditzen zait oraindik bidea hortik segituko dutela jokoan.
13 eta 7 esan bezala markagailuan atera duzakea Ainhoa Ruiz de Infantek. Eta berari pilotaka jotzeko aukera kenduta erantzun diozake horri. Orbegozok galean dejada egin nahi izan du Ruiz de Infantek, Jerak jaso eta galean gero berriz ere atzera. Ainhoaren aukerako pilota izan daiteke. Tantoa egitearekin bakarrik ez da konformatu hor Ainhoa. Erasora pasa nahi izan du, pilota moztea izan du hor xede, baina horrekoa bezala txapazpira joan zaio bere 8 eta 13. Bai, eta gorrik orain haien pilotatiko dute, pixko bat beraien jokua sartzeko moduan daudenaz. Agian joku zuzenago bat, horre aurreko jokuan ari dire eta gehienak urdin alde erortzen diren hortan, agian olako estrategia bat, pixka luzeago ibiltzea eta jokua pixka gortzea izan diteke bide bat. Beste tanto bat jarri du jokoan, eta Iturriaga Leitzarrak, galean okeraman, Orbegozok lauterritik luze. Nogezkerrez, kantxa erdira, kantuera, eman ez pilotari, eta berriz ere, Orbegozok, galean okeren luze, zamantu txardiratek, eta pilotaka da hori. Orbegoz hori, ezkerrera bildu, eta gaizto Iturriaga berriz ere, ezkerpareta bilatu nahian, eta galean ogezine garri, 9. Gorrientzat 9 eta 13. Bai, azken tantutan urdinak ez, eustea gortatzen ari zaie ez, txampapera joan zizkielako pilota horiek, eustekoak zirenak, eta agian pilerak ere ongi asmatzen nahi pilotari bizitasuna ematen hori lortzea dela. Eta ikusten dugu hemen bikote bakoitza, bere pilotarekin, bere materialarekin ari dela eroso jokatzen. Bai, azkenean kantxara bakotxa bere moduan egokitzen da, eta bere alde egin nahi duenez, bakoitzak bere materiala hobetzen zaie, joko hori garatzerako. Alean okazkerre, ziru zerbizik. Zerparetara arrengo duzako pilota berriz ere. Atzera luze eta gainera Orbegozko pasa nahian, Ikarri, Iturriagak, Ruiz de Infantek atzera, tokiak aldatuta orain. Bigorriak, moztu. Iturriagak, eraman, txokoan dejada orain Ruiz de Infantek eta Antoaren hasieratik bertatik nahastu dituzte. Urdinek gorriak eta aurrera eta atzera ibili eta gero zabalean ederki bukatu du tantoa. Ruiz de Infantek 14 eta 9 markagailua eta berriz ere urdinek tanto egin eta berehala bigarren aldiz, atxeden aldia eskatzea erabaki dute. Iturriagak eta Orbegozok 14 eta 9 markagailuan. Bai, eta azpimarratuko nuke Ainhoak, ez nola asmatzen ari den gaur bere jokaldiekin, dejadizio horiekin, eta osoki egiten ditu jokaldi horiek, hausartzen ari da, badituen aukera guztiak botatzen eta tantuak pilatzen bide hortatik, beraz, nik oso fin ikusten dut. Bi tantoko boladatxoa egin dute, horriek, urdinak 14. Egin aurretik eta egin bezain pronto, gorriak partida etetea joan dira. Atxeden aldi taktiko izan da eta Ainhoari eta Leireri, Jose Mari Galeano, Leireren eita hurbildu zaie aginduak eman eta harren aholkuei posiblea da partidan zehar hemendik aurrera ere jarrai diezaieten, ez da erraza izaten beti botilleroaren esanak betetzea kantxan, baina horretan saiatu beharko dute hemendik aurrera Ainhoak eta Leirek. Bai, agian gaur azpimarratuko du igual kanpotik ikusten den ongi funtzionatzen ari dena, ez? Azkenean aurretik doazte eta igual bideo hori segitzekotan, berak kanpotik ikusten dituen onura horiek ez, pixkot azpimarratuko ditu hortan segitzeko, ez? Eta gorrien aldetik erraten nuke orain arteko partidetan erraztasun gehiago irabazi dutela, erosotasun hortatik aritu direla, ez? Beti aurretik joan ez? Eta gaur dute egoera atzetik doazena. Eta ikusiko dugu, ez? Nola ematen dioten erantzuna eta nola ematen dioten buelta egoera.
bikote sendoa eta ongi uztartua osatzen dute, Ilerak eta Oianak, eta alere gaur hortxe dute desabantaiatxo txiki hori, urreko 3 partidetan partida guztian zehar izan baitira abantaila lagun eta ize alde zutela jokatzen markagailuan, gaur aldiz gauzak bestera batera doazkie, momentuz atzetik direlako markagailuan. 14 eta 9 dio pilotalekuaren markagailuaren emaitzak, eta beste tanto bat dago jokoan Eskumaz, Galeanok, Zabalera luze, moztu, Iturriagak, txoste egin dio pilotak, Ruiz infanteri eta ezin eraman, 10garrena gorrientzat, 10 eta 14. Bai, Ilerak ongi asmatu du, ezker aldera pilota botaz eta txostan bote eginda beti lantzaien dira pilota horiek eramateko. Eta bueno, Ilerak hortan ederki asmatzen du, ez? Ikus ezagun, urrengo tantutan zenolako dinamika hartzen duten, agian ezker pareta hori pixka bat gehiago bilatzean eta pixka bat partidua gogortzea bidea hartzen aldutelakoan. Partidaren hasieran pilota moztu eta bukatu du tanto Ilerak, eta horre txoste egin eta oso bote aldrebes egin dio pilotak txosta joarazti ostean, Ilerak txosta joarazti ostean Ainoari eta jasotzerik ez du izan, oraingoan atera egin zaio pilota, baina jasotzerik ez, eta urrundik dejada botatzen saiatu da. Jokoan izan den azken 15 honetan Iturriaga, baina txapara joan zaio beteetean erremate egin alori, Leitzarrari. Bai, zuloa eta aukera ikusi du, eta, bueno, berak jokaldi hori egiten ederki badaki hortan saiatu da, baina, txapa aurkitu du oraingo hontan. Eta, bueno, ongi da, bentsate, ausardi horrekin ez, datua egin nahi izatea. 15 eta 10 markagailuan berriz ere sake ateratzera dator. Inoa Ruiz infante, ez da sake hori, sake horren erantzuna. Aparen gainera iritsi, 16garrena urdinez ari direnentzat. Bai, eta urdinak pixkanaka badoaz gora ez, badoaz 22. hortara hurbiltzen. Eta gorrieri tartetxo bat ateratzen, ez? Horantxe 6 tantuko tartea dute. Eta, bueno, tarte nahiko garrantzitsua izaten alda orain, ez? Azkeneko fasean sartzen dira urdinak, eta, bueno, gero ez da hurbilago duten hortan 22. hori, beraien konfiantzarako, hurrengo tantuak oso garrantzitsuak izaten aldere. Aleanok ezkerrez, uzten duze, erabili du pilota. Atzera. Gorbego Eskumaz, Galeanok jaso, berriz ere atzera, Iturriagak ezkerrez Galeanok, gainean da doi-doi, Iturriagak bere burua lurrera bota eta pilota hori jaso du, eta gero Ruiz infantek atzera, Ainoak sardadin eskatu dio Leireri, eta Leire oso alduzituta, 4 eta 4 denean jarri. Ainoa sartiko adaren jokoan atzera, Gorbego Zofiutarditik luze atzera, Aleano, abal aldera ezkerrez, eta bizi, Oianak bildu eta dejadarako aukera ikusi du hor. Ainoa Ruiz infantek, baina txapazpira joan zaio Bizkaitarrari egin duen errematea. Bai, bizi bota du ez, pilota hori, eta, bueno, gainean esan ezkero tanto izateko arriskoa zuen, gaur ongi ateratzen nahi zizkio kaldi horiek eta saiatu da tantu hori sartzen, horrengoan etzaio atera, baina ausartu behar du oso fin da bilelako tantu horiek lortzerako ordua. Eta behar bada, harrigarriki hartu beharko dugu, aurrez urdinek tanto egin eta materiala aldatu ez izana, oraingoan zalantza egin dute urdinek gorriek lehengo pilota atera, euren lehengo pilota edo honekin txesegi eta azkenean pilota honek jarraituko du kantxan urdinek izan duten, urdinek ateratzea erabaki duten pilota berbena, gorriei ondo doaki eu, eta pilota motelagoak mesede egin diezaiek behar bada erdibidekoa izate horrekin Gerari eta Oianari aipatu dugun moduan. Bai, hala ere, tantuak lortzen dutenez, nik uste dute gorriek ere bizitasun hori eskartzen dutela, agian motelegi izaten alda pilota hori tantuak bukatzeko orduan, ez? Eta hierak ere bizitasun edarra dut, agian konturatu dira haien aldere izaten aldela. Eta ikusten ari gara tantuak aurrera doazen enean, pixka bat geratzeko joera hartzen ari dela,
eta mutel bilakatzen ari dela eta behar bada zalantza hori egin izango zuten lehenago. Pilota hautxe kantxan izan edo beste bat atera, baina momentuz pilota honekin jarraitzea erabaki dute eta tantoa lortu dute berriz ere Oldarkot saiatu da hor dejada botatzen Ainhoa Ruiz de Infante eta batzuk baditu ja txapara edo txapazpira joanak, hau txapan geratu zaio bete-betean Ainhoari. Bai, txapateko zurbile ibiltzen da Ainhoa, bere jokoa edo bere erasoa egiten du berak ez, bizi-bizi eta txapatik hurbil eta, arrisko izaten dut arteka txapara joatea eta horrengo horrela gertatu zaizkio. Baina, ikusiko dugu hemendik aurrera zer nolako bidea hartzen duten pilota horiek. Eta noski norbera pilotari txapatik hain gertu badabil, baten bat ere txapara ere joan daiteke eta ditu bi. Horra igorriak, horra bidaliak Ruiz de Infantek, ere Oldarkor izatea eta aukera duen bakoitzean tantoa bukatzen ahalegintzia izaten da bere jokoaren ezaugarrietako bat eta hori gaur ere betetzen ari da aurreko asteetan bete duen legez. Bai, hori da ez, tanto mordoska aurkitu ditu bide horretatik eta ikusten dugu ere aurreko jokuertan saiatzen ari dela, zakit kexea batzuk ikusten ditut hor, pilotak ateratzeko ezaten duen pixu hartzen edo eta bukatzeko hainan zaila izanen da eta horregatik bilatzen ari direla txapa eskin hori frontesetik hurbil bukatzeko. Eta hor pilota jasotzerik izan ez duen Ainhoa Ruiz de Infantek, 13. horrientzat, 13 eta 16 markagailuan. Elkarri animo eman bibikotek eta dorsakera berriz ere Gera Iturriaga Leitzarra. Atera duzakea Nafarrak, partida honetako Nafar bakarrak, gaizto jarri dio Leire Galean hori, normalean ez du pilotarik galtzen Leire Galean oso segurua da, baina sakea hau ez du bueltatzerik izan. Bai, eta agian partiduko une klabetako batean, urdinak horre txapa batzuk jotzeak medio eta horrengo sakearen gatik lortu dute gorriak pixkat urbiltzea, ez orain 14-16 ikusten dugu eta bete-betean sartu dira gorriak ere partiduan, 22ko bide hortan eta horri ikusten dugu pixkat ez gorrien esperientzia eta momentu klabetan aurrera egite hori. Oso gertu dira elkarren gandik bibikoteak, tanto bira jarri baitzaizki uneotan, Iturriaga eta Orbegozo, Ruiz de Infanteri eta Galean hori. Tanto bat jokoan, Ruiz Leirek eman, atzera berriz ere Iturriagak, eta are atzerago, Galeanok. Luze eta gozo, eskumaz Orbegozok, antxar dira Galeanok gero. Ezkerrez zabalera, horrik egin arazi zaurkariari Galeanok. Antxar dira eraman, Orbegozok, luze jarri dutxekoan barrena. Milota, Ruiz de Infantek berriz ere jaitsi, txosta joarazi nahi, txosta egin dio baina jaso. Orbegozok, zabaletik ezkerraldera, berriz ere txostaren bila Galeanok. Orbegozok atera, iterritik luze gerria sartuta. Ruiz de Infantek, ezin sartu horrengoan Ainhoak. Iterritik ezkerrez atera egin du pilota hori. Ezkerparetetik Galeanok, berriz ere horrengoan Antzugolarraren aukera, atzera Gipuzkoarrak, Orbegozok eraman. Atzera Ruiz de Infantek bizi, lauterritik Orbegozok. Leire Galeano berriz ere. Ezkerrez luze. Pilota ibili duelarik Orbegozok Iturriagak eraman. Joan barrena luze. Ruiz de Infantek ere horrengoan atzera, sotamanoz. Oianak Leireri jarran inoskatu dio. Ainhoak, zabaldu, Iturriagak eraman, ezkerrera harturatu eta gaizto jarri dio. Gerak Leireri, aurre aldera, hoi baino laburrago Gerak, luze gero Leire Galeanok, eta baita, horren ostean Oian Orbegozok ere. Iturriaga sartuko da, ia lautik jokoan. Horretara gaizto, baina inolako eragozpenik gabe atera du pilota hori. Ezkerretik Galeanok, hau ere ez da, aurreko bezain ona, baina hau ere atera. Berriz ere txokoan Gerak, Ainhoak eraman, Zabalera Gerak, horrik egin behar izan du hor Ruiz de Infantek eta egartzerako tantoa egin dute
Gerak eta Oianak, hau ere tanto gogorra izan da, eta Zabaleran jarri du pilota hori Gerak, urruntzen pilotatik Ainoak, horrika egin du, pilota jasotzen ahal egin du da, baina ez du hori egitea lortu eta tantoa gorrientzat. Bai, eta tanto oso luze ikusi dugu, ez? Oso borrokatua, denak ere ikusten zen tanto garrantzitsua zela, denak ongi eusten, paretara ongi sartzen, pilotak ongi luzatzen atzelariak. Eta, defentsa lan hori ona izan da, bien aldetikan, baina horre, Ierak harrapatu duan zinean pilota hori, eta Zulua ikusi duenean bertan Zabalera bota du, eta oso ongi asmatu du, ez? Ainoa eta Leire txokoan sartuak ziren ezkerreko alde hortan, eta luzein zaio bidea pilota hortaraino. Eta, asmatze hori, markagailua ematen dugu, ez? 15 gorriak, 16 urdinak, eta bertaka daude. Horentxe partida oso berdinduta dago, eta edozinek irabazten aldu partida. Elkarren oso gainean dira bi bikoteak, tanto bakarraren aldea dute Ainoak eta Leirek, partida gainera gogortzen ari da, eta berriz ere gehiago hurbil ez dakizkien erabaki dute partida geratzea eta atsedenaldia eskatzea. Ruiz da Infantek eta Galeanok berriz ere hurbildu zaie botileroa, Jose Mari Galeano Leireren aita, Ainoari eta Leireri, eta alere taktikagatik bakarrik ez, nekeagatik ere izango zen. Atxeden hau ez zaielako bat ere gaizki edorri izanen partea hartzea, aurreko tantoa asko luzatu baita eta pilotakada asko jo behar izan baitituzte bertan, azken tanto horretan. Hori da, pilotakada asko eman dituzte eta ja partidaren zama ere horre nabarituko dute, nekea gorputzaia ez dago hain freskoa hasieran bezala. Eta, aurrengo tantuetan horrekin batera aurrera egin beharko dute eta ja nork asmatzen duen gehiago. 53 minutu eta erdira doa kronometroa, eta partida luzatzen doa pixkanaka eta noski lau pilotariak partida honetan egin behar izan duten norren guztiaren zama nabaritzen hasi izango dira seguruenik, atzeraka horrika eta presaka etorri da Oian Orbegoko zabaleratutako pilota hori, Ainoak zabaleratutako pilota hori jaso nahian, lurrean barrena ibili da lipar batez, baina ez zuminik hartu 17. urdinentzat eta hor aukera Zabalean luze jotzeko aukera ikusi du Ainoa Ruiz Infantek eta ezin hobeki baliatu du abagune hori eta 17. lortu dute pilotaka da horri esker urdinek Ainoak eta Leire galeia. Hori da, Ainoa berriz ere pilota osongi mugitu du ez, bizi-bizi eta Zulua segun tokiraino gorrieri defentsa lan on bat egin araziz. Eta, ja saiatu da atzeka etorri eta pilotari eramaten, baina oso pasatu zegoen. Eta, Ainoak merituz lortutako tantua. Eta aspalditxoko partez, tantoa egitea lortu dute Ainoak eta Leirek, eta batez ezik, bigarrena ere egin dute jarraian, 18. naia da. Bizkaitarrarentzat eta Gipuzkoarrarentzat, hor erdibideko pilota geratu da bientzat, Oiana sartu da azken unean eta jasortzirik ez, 18:15 eta badoaz pixkanaka 22. lortzea xede Ainoa eta Leire markagailuan aurrera. Bai, badoazte pixkanaka aurrera, baina ikusi dugu partiduan zehar ez, dinamika aurrera joan direla, gero azpigorriak etorri eta harrapatu dituztela, eta irutzen edo zer gertatu daitekela ez, urrengo tantotan, egia da urdinak haunitz irabazi dutela, baina oraindik lan handia egin beharko dute 22 hortara iristeko. Eta lau tanto gutxi izan daitezke, baina gutxi izate horren barruan ere asko dira, lan handia geratzen baitzai oraindik ere aurretik, hasi bestarik ez dute egin eta tanto gutxi badira ere pilotakada asko eta neke handia pilatzearen ondorio izan daiteke partidaren azken puska hau. Zabalera, ez da kontrakantxatik Ruiz Infantek, ez jaso Gera Iturriagak, zeinen eberziari den orain aurkaria emasten aurrera eta atzera. Nola aurre aldean, pilotak atzera luze eta abiadurarekin bizi igorririk Ainoa Ruiz Infantek. Bai, oso konfiantzan ikusten dute ezkerrez, bikain moztu duen hor txokoan, haunitz erabili gorrieri hor defentsako lana, eta gero Zabalean berriz ere bizi-bizi moztuz tanto hori lortu du, eta gauza oso politak egiten eta indartsu ikusten dut. 19 eta 15 markagailuan aurretik dira Ruiz Infante eta Galeano,
Atera du berriz ere Ainoak sakea. Gainera etorri zaio pilota azken unean Orbegoz hori eta jasotzerik ez zuen misterio handiegirik sake horrek, baina berak ere zangoak aurrera mugitu ditu, pilota gainera etorri zaio pixka bat eta hori dela eta jasotzerik ez Orbegozok 20 eta 15 markagailuan. Bai, ez du lortu horre eskuan ongi txartzea ez, eta altuera pixka bat emanez pilotari eramatea. Baina, bueno, pentsatzen dugu hurrengo tantutan jarriko dela, ez, pilotaiek eramatera. Eta, bai, 20 eta 15 hontan orain bai nahiko diferentzia badute urdinek aurretik, baina, bueno, ez dago dena erranda. Ez pio behar ez tala eragin pilota horri Ainoa Ruiz Infantek, gainera etorri baitzaio azken unean pixka bat, nola edo ala atera du, pilota horri. Eta balekoa izan da sakea, azkera horrengoan Ainoak bizi. Uianak eraman. Leirerentzako pilota garbia, erditik, ikusten duze atzera. Ezkerrez. Eta ezkerrera. Orbegozok ere. Ezkerparetara giltzatutako pilota jaso. Gero, Galeanok aukerako pilota izan dezake, Zabalera indarrean eta luze. Atzerak etorri eta eraman Ainoak, erdiz ere luze atzera. Iera Iturriagak, bost erditik eraman Galeanok. Moztu, berak txokoan Arroxamar, Ainoak atera eta pilota gibeleratu berriz ere. Gibelera joan da pilota hori arazorik gabe ekarri du, Orbegozok. Ezker aldetik Zabalera ezkerrez, Leire Galeanok, Iakobrak etxatik bildu, eta txosta joarazi gainera aierak. Txokoan Ainoak, Oianak eraman, bien tartera luze, Ruiz de Infantek, Orbegozok atera. Ainoak berriz ere bien tartera indarrean, gainean da pilota hori ere. Txokoan, Orbegozok gerria sartu eta atzeratu, lauterditik eraman Leire Galeanok berriz ere atzera. Era Iturriagak, ezkerrez hiruterditik. Gozo asko. Galeanok atzera, Orbegozok ere, berriz ere, ezkerrez Galeanok. Lautik hirura. Iturriagak atzera. Eta baita ondoren Leirek ere. Pilota Zabalera nahian. Gorriak Leire. Eskuinez sardadin. Ainoa. Indarrean ibili du pilota hori. Bigarrak eta Orbegozok ekarri berriz ere. Antxa erditik ezkerrez eta ezkerrera. Leire Galeanok. Orbegozok eraman. Ruiz de Infantek atzera. Urrundik sartu behar izan du hor Iturriagak. Galeanok oto ingurura bideratu du pilota, Jerak zabaldu, eta kantxa erdira. Ainoak ezkerrera, gero Zabalera, Orbegozok kantxa erdira berriz ere, baina bi aurarekin. Ainoak, oraingoan Leirek. Galdera. Eta bizi ezkerrez. Eta Oianak ezin eraman, amorrazioz eta aserre bizian. Orbegozok pilota hori ez jasotzeagatik, 21. Urdinentzat eta tanto gogorra ere izan denez, eta bak baino ez duten ez falta. Etenaldi eskatu dute 3. aldiz, Jerak eta Oianak 21 eta 15 markagailuan. Bai, tanto oso luze izan da, oso pilotaka honitze eman dituzte, denek lan agitu nahi dute, pilotaka luzeak emanez, ongi defendatuz, ezkerraz pilotak ederki ateraz, eta iruditzen zait, hor lan oso nahi dute denak ere, baina, bueno, azkeneko pilota hori ederki asmatu du Leirek ez zulu hortara botatzen hor baitzegon defendatzeko toki zaiena, eta Oianak lan handia egin du defentsan, eraman ditu pilota oso zaila, baina hau ja pasatu zegoen eta zaila zen pilotari berriro bueltatzea. Eta aurrez ere saiatu da, gisa berean pilota bat eramaten atzera korrika eta presaka etortzen, eta pilota jasotzen hori ere pasatu zen, hau ere bai, eta biak ala biak jasotzerik ez du izan Oianak, eta azken honetan amorrazio puntu bat ere erakutsi du Razpeitiarrak, behar badaia da 21 izateak badakarkielako asmatu beharra, eta ez dakarkiena akatsak egiteko lizentzia da, bakarra egitekotan 22. emango bailiekete. Orbegozok eta Iturriagak, Ruiz de Infanteri eta Leire Galean hori, orain artean partida ona izaten ari da, luzea eta gogorra, mandoetako batzuk asko ari dira luzatzen, eta behar bada Eusko aldetik ere
ikusi behar, azken tantoa izan daitekeen honen atarian nola dauden lau pilotarien deposituak, baina tira, freskagarria trago egin eta badoaz berriz ere jokoak jarraitzeko esperantzarekin kantxara lau pilotariak eta partida honetako bere azken sakea ateratzera Ainhoa Ruiz Infante. Bote eragin jo pilotari eta erdi-erdiko sakea atera du indarrean hala eta guztiz ere Ruiz Infantek Orbegozok eraman, txokoan barrena Ruiz Infantek zabaldu Orbegozok eta gero galean okatzera hautik luze eta atzera Orbegozok, Ainhoa sarrez padin, aurrealdean utzi du pilota hori Leirek, Ormabikoa Gerak iritsi egin da Ainhoa, airez Gera Leirek zabaleratu, berriz ere boleaz Gerak nola edo ala gainean jarri txokoan barrena luze Ainhoak, Gerak jaso, txokoan barrena berriz ere luze xamar Ainhoak eta Gerak jasozerik ez, 22. beraz urdinentzat eta 22. ez ezik bigarren puntua ere eman die garaipen honek Ainhoa Ruiz Infanteri eta Leire galean hori 22-15 gaurkoan ez dute aurreko partidetan jarraitu duten gidalerroa eraman gorriek partidaren hasieratik izan baitzitugu atzetik, bat eta huts hasi dira aurretik, gero bana egin dute urdinek, bi eta bat ere izan dira aurretik Gera eta Oiana, bina berdintzea lortu dute eta 3 eta 2tik aurrera bukaera arte, 22 eta 15 arte, partidan zehar rune guztietan izan ditugu aurretik Ainhoa eta Leire, eta haiek lortu dute garaipena, eta garaipenarekin batera, txapelketa honetan, bigarren puntua ere bai, garaipen garrantzitsua, sentsazio honekin bukatu zuten gaur 8 Irurtzungo partida, eta gaur ere ongi jokatuta, puntuarekin joango dira, Otxandiora eta Antzuolara etxera Ainhoa Ruiz Infante, eta Leire galean Oientzu. Ba, eta nik uste dut partidu oso polita ikusi dugula, ez? Lauek ere bikain nahitu dire pilotan, lan handia egin dute, defensako lana, erasoan ere oso finibili dire, atzelariak ere lana ederki egin dute. Eta nik gaur azpimarratuko nuke pixkat urdinen lana, ez? Iruditzen zait Leirek atzetik ez zuela ia bat ere utxeik edo bat ere. Eta Ainhoak ederki asmatu duela bere saketik, bere dejadako lana pilota bizimu bitzen eta iruditzen zait, bikote honek ematen duen maila on hori eta distiratxu hori gaur lortu dutela, ez? Eta bide hortatikan bikote oso indartsua izaten aldirela. Eta gorrien aldetik iruditzen zait gaur bagian ez badute haien maila onena eman berriro ere bueltan izango direla problemarik gabe. Eta, bueno, nik uste dute lan oso ona egin dutela, baina gaur urdinek geixo asmatu dutela. Eta azkar elkarrizketa setera joan aurretik, lau pilotari egutze dizkiguten zenbakiak eta estatistikak errepasatuko ditugu, moztu eta 3 tanto bukatu ditu Gera Iturriak, txokoan luze jota bat, dejadaz 3, eta sakez ere beste bat utzi digu Leitzarrak, 3 galdutako izan ditu, Oian Orbegozok bakarra egin du, hausaz egina izan da hori, eta urdinei dagokienez berriz, Ainhoa Ruiz Infantek egin du gehiena. Zera 2, dejadaz 6, sakez 5, moztuta bat, zabalera bat, txokoan luze jota beste bat, eta bien tartera jota ere beste tanto bat amaitu du Bizkaitarrak, Otxandiarrak, eta 5 galdutako izan ditu, eta Leire galeanok zabalera, atzera bideratutako pilota bat ere izan du, eta horrekin amaitu du partida Antzuolar gazteak, partidaren iraupena 52 minutu eta 15 segundokoa izan da, eta azkenean txapelketa honetan bigarren puntua eman die partida honek eta 22 tanto egiteak Ainhoa Ruiz Infanteri eta Leire galean hori Iturriak eta Orbegozok 3rekin jarraituko dute oraindik ere, baina gaurkoa bigarrena izan da Leirerentzat eta Ainhoarentzat. Hautik 2 izango dituzte beraz, gaur 22 egitea lortu eta gero Ainhoak eta Leirek. Bai, eta nik uste dut hori konfiantza emango direla, ez? Sailkapenean gora egite hori eta 22 horiek lortzea, puntu hori lortzea eta gainera liderren kontra haien konfiantzarako oso importantea izango dela eta gaurkoan kontena egoten aldire horrekin. Eta partida amaitu eta haien gana hurbilduko naiz elkarrizketa garaiari hasi dira ate aldera, hemen kameren artean jarriko naiz, nien ordi eta eman diezaiogun bera. Hasi garrizketei, garaipenarekin pozik joan zarete etxe. Bai, oso pozik. 22 eta 15, lehenko astean Irurtzunen tanto bakarren faltan geratzen eten punturako, puntua lortu duzue, hasieratik agindu duzue markada joan 3 eta 2 izan zarete aurretik, eta horrez geroztik 22 partida guztian zehar izan zareten abantailarekin, eta azkenean puntua lortuta joango zarete etxera.
Bai, hori da. Partidu guztiak oso gorrak ateratzen dabiz, gure kontra bintzet, eta baina oso pozik. Naiz eta bi partida galdu hogeita bi bat horrek azkenean preparatzen dutzu txapelketa honetarako, oso luzie dalako eta bikote oso gogorrak deuselako. Eta kasu honetan, aiera da oiana, 3-2 irabazita etorten zian, da, nik uste dute partidu nahi, puntu doblia dekola, ez? Gero emaitza orokorrean puntu bat da, baina gutzako txapelketa honetarako, konfiantza handia da. Azkenean etorri garen azken partidetatik indako lan guztiegatik, reflektatzen dau, eta ja horlan jarraitzen bagoen. Haino hasieratik zu oldarkor eta tantoa bukatu nahian ikusi zaitugu, eta tantxotxo batzu bukatuta joango zara etxera, dejada 6 ez 5, atzera 2, moztuta bat, zabalta bat, txokoan luze bat, eta biek beste bat. Beraz, zenbaki honekin joango zara gaur otxandiora etxera. Bai, pozik, beste batzuk faio batzuk ibili egon dire, eta batzutan faio horrek oso klabeak dira, ez? Azkenien gero hoien adaiera asko gerturatu jako, eta jakin dugu mantentzen, batez leireko ratzean asko mantendu dago, eta jakin dugu kalma hori aukiten eta batez zabaltzen. Eta, pozik disfrutatzen nabil, baina, kontzienten naz, batzutan defendidu inbar dela. Txapatik oso gertu ibili dituzu pilota eta hor karrisku ere badu, batzuk txapara edo txapazbira joan baita izkizu. Hori da, bazken hori, dekoten zen hori, tanto egiteko, batzutan hori kendu behar da, azken horrelako partidetan, defenditzea askoz gehiago, garrantzi gehiago dekolako, eta hor banabil, eta nik zot gaur pasan astea baino beti bilina zela, eta oso pozik. Leire ez duri dago gizunez, jakin badakigu batean oso batzen seguru eta oso gutxi galtzen dutula, pasaren astean bi galdu zenituen, gaur bakarra eraman gabe, eta askotan agindu duzu, eta pilota gainera zoretatik galditu. Bai, hasieran kosto batez bez partiduan sartzea, enean ondo gozatzen, baina, gero nik uste dute partiduak bitxukorrea bete ibili naizela, eta hori ez batez bez faiatzea eta aldiktan duen botatzen. Eta partidaren bukaera aldean, zabalera luze jota, tanto bat amaitzearen. Bai, hori ikusi dueku eta azkenean lana atzea botatzen bezin da irabazi partidua, eta hueku bat ikustu denean beti tante etxea jundera eta ikusi denean boten dut. Bukaeran bereziki izan da etxia, euren etxipena handiagoa. Bukaeran bereziki hasieratik izan baita tantoaren jabe, eta ekimena zuguna izan baita partidaren zati askotan. Bai, onga zura, gero tartian dozke, baina nik uste dut bukaerarak ezin izan dela jakine zeinek irabazi bizkan, edo zeinek alzean irabazi, bai guta baierak oso ondo ibili dira, baina gero bukaeran apositxu bat, eta guztela ez. Eta hemendik aurrera, jada laster hasiko zarete datorren asteko partida txatzen, Zabaleta eta Zabala aurkari behitzan, partida gogorra izango da bihar 8ko leitzako hori. Bai, hemen ez da partida deserresa, danak dira saiak, eta entrenatu ikusiko zela jokatzen duen, da zer gertatzen den partidua. Edarki, eskerrik asko nintzak, eta zorionak goraipenagatik eta puntuagatik. Hau esek beraz, Noaren eta Leire nintzak eta laster etorriko dira ona. Eta oian ere, oianak eta jerak, eta hemen jarri dira elkarrizketa setaren aurre aldean, galderei erantzuteko horrez. Neskak, gaurko partidan aurrekoetan izan ez duzuen gidalerroa jarraitu behar izan duzue, hasieran baino zertelako aurretik izan markagailuan, eta 3 eta 2kotik aurrera partida guztian zehar izan zarete atzetik, eta garaipenik gabe, joango zarete azkenean etxera. Bai, hori da ez, nik uste gaur, zoriontzea tokatzen dela ere bai, niretzat partidu ondi jokatu du, bik oso ongi ibili die, guk igual detaile batzutan faiatu du, teknikoki o taktikoki esango nun igual, beraien jokun gehiegi sartu gala, zaienare indu ez, atzetik partidu guztinoan ondoren 15 berdintzea lortu du, hor gero guk beste bi jokaldi tontotan sartu ditu eta hortxe gelditu gaz. Aurrean Ainoak askotan ibiltzen du pilota eta tanto ugari bukatzen du eta gaur tanto sorta eder batek joango da etxera aldean bera izan da gaurkoan nagusi.
Bueno, bain ikuste hoxe ez, pilota oso bizi dabilkila, guk aurre xamarren uzten ginola, gero saketik berak asmatu do ez, sakea zuzenen ez, baina igual bigarren pelotakadan bai sartzen zula, eta orduan, bueno, horra aurretik oso arriskutsu edau, ikusi da beste partidutan pile bat iten ditola eta oso ongi dela aurre alde hortan, eta nik uste gaur merezita irazi duela. Eta atzean ere Leirek badakigu ez duela pilota bakarro bat ere galtzen, gaur bakarra galdu du, eta oso segurua denez beti pilota bat gehiago doaraztera behartzen zaituzte. Ba, eta nik uste gaur bere meritua izan dela, ez? Azkenen ezkerra den horrekin, igual normalen guk gure jokun mine egiten dula, ba, ezker paretan sartuta, saketik bai, eta Leireri etzaiola mine egiten, ez? Orduan nik uste taktikoki, ba, bueno, igual beste modu bat jokatu hartzela, baina gaur nik uste zoriontzea beste etzaiola gelditzen. Zenbait unetan Leire eskuinez sartzen ere saiatu zarete, baina eskuinez ere sartu den apur horietan guztiak jaso ditu, guztiak jarri ditu berriz ere frontisean, Oiana. Bai, hoi da berrize txartea ez, eta hoxe, ba, hobeto jokau du azkenin bat ez du fallatu, ezkerrakin gaina eman egiteio, eta geho eskubikin hola defenditu, eta, bueno, ba, hoxe, tantu bukatzie falta izintzaiu, eta Eta partidaren amaieran zulo gixeago utzi duzue behar bada libre kantxan, eta tanto gehiago bukatu dut amaiera alde horretan bereziki, Ainoak eta Leirek euren alde. bai, bueno, oso ondo moitu du pelota, eta azkenin genekin nu jarri, luze, motz, danea jokau du, eta, bueno, ba, estrategikoki asko zubeto jokau du, eta gubibiligana defentsan asko, eta Leirek pilota bideratu duen horretan, eta zoala bideratu duen horretan, aporrazita ikustaituko zoruan golpea jotzen, pilota jasotarik ezbaitu zan horretan, Oiana. bai, azkenin, bueno, ba, ezinenak ez, ondo zabiltzen ez diatatzen hori, baina, bueno, ba, azkenin ezinena, baina, bueno, ba. Gaur 8 urrengo partida Leitzan jera, Aldaregiaren eta Ruiz de Larramendiren aurka partidu hori gogorra izango da. Gogorra izan den bezalaxe. Ba, ikusten da partidu guzti dira gorrak, ez? Azkenen puntuko oso garesti daude, gaur Ainoak eta irabazi due, buke 3 puntu baginu zen. Ikaragarri kostatzen da hemen partiduk irabaztea, dena eman beharra dau, eta hoxe, saiatu beharko ba partidu honaiten, gaurko akatxetatik ikasten, eta berba horrengoan lortu dezaken puntu hori. Lastar hasiko zaretela pentsatzen dut, ez da Leitzako partida hartan pentsatzen. Ba, hala da ez, bihar atxeden bizkoat hartu, eta hasten lehenetik aurra internatzea tokatzen da, buru partidu horrekin, hemendik aurrea gainea erabate honenga partidu jokatzen, eta oso sasoi gorra heldu zaio eta preste hon barra du. Ederki ba, Leitzan ikusiko dugu berriz ere elkar, orduan Aldaregia eta Ruiz de Infante aurkatu dituzule. Eskerrik asko esan bezala. Hau eseko eraz, Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren hitzak, eta gaurko emankizuna bukatu aurretik, tresneriak bildu, eta berriz ere pilotalekuaren punta batetik bestera joko dugu orain, emankizunari amaiera emateko. 22 eta 15 markagailuan gaurkoan puntua Ainoak eta Leirek eramango dute etxera, partida polita izan da alere. Bai, haitz partidu polita, ez? Ongi jokatu dute lau pilotariek, beraien hobena utzi dute kantxan eta plazerra da ikustea ez, beraien jokua. Eta bueno, ikusiko dugu hurrengo partidetan ere zer gertatzen den, txapelketa luzea da, baina ikusten daia pilotariak fin dabiltzatela eta gauza politak ikusiko ditugula. Eta hemendik aurrera gaur arratsaldean bertan pilotak jarraitu egingo du hemen Olaberrian, segidan Goierriko kopa izaneko Pala txapelketaren 23. edizioaren aurkezpena eta txapelketa horren lehendabiziko partida izango baita pilotaleku honetan, eta 2 pilotaren binakako txapelketei dagokienez, datorren astean izango dute hauek segida, promozio mailan zein maila nagusian hurrengo jardunaldia, promozioko 4. eta maila nagusiko 11. gaur 8 jokatuko dira 3 arratsaldeko 6:30 aurrera jaialdi horretan. Promozio mailan Ibarrola eta Bertiz ariko dira batetik puntu beharrean diren Naure Galeanoren eta Alejandra Perezen aurka, eta ondoren maila nagusian, Maili Barrokalek eta Naro Agirrek Zabaleta eta Zabala izango dituzte aurkari, jaialdi oso polita, ematen du 3 horrek, gaur 8 horrek. Bai, seguru nago gauza oso politak ikusiko direla eta gonbidatuko dugu ba pilota zaleak hurbiltzea ez 3 eta disfrutatzea gurekin gure pilotaz. Astebukaera horretan ez da alere jaialdi bakarra izango hori, hurrengo egunean Leitzan hilaren 4, otsailaren 4, txapelketa nagusiko 12. jardunaldiko 2 partidak izango baitira Leian, lehendabizikoan Ruiz de Infante eta Leire Galeano ariko dira Goiuri Zabaletaren eta Irati Zabalaren aurka, eta bigarrenean Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik jokatuko dute, Iturriaga Orbegozo bikotearen aurka, partida jaialdi hartan ere, gaurko 2 bikoteak izango ditugu, batzuk konfiantza handiagoarekin beste batzuk baino, eta hor ere partida gogorrak espero ditugu, Zabaleta eta Zabala orain arte
maila bikaina ematen ari dira jokatutako partidetan, aurrekoan Lizartan ez zuten irabazterik izan, baina maila polita eskaintzen ari dira, eta Aldaregi eta Ruiz Larramendi ere maila polita ematen dabiltza, beraz partida horiek ere politak izango direla dirudi behintzat. Bai, bikote guztiak oso indartsu dabiltzate, ez? Gauza politak eginez kantxan, bai atzelariak zein aurrelariak beraien hobena ematen ari dire eta ikusten ari gara astez aste, eta espero dugu leitzan ez dela kontrakorik izanen, eta bueno, hemendikan emango diogu gure sorte hobena eta atera ezatela haien pilota jokua. Eta gaurkoa bukatuta, urrengo asteko jaialdiei begira jarriko gara orain, eta zuei ere gonbita datorren asteko bi hitzorduetarako luzatuko dizuegu, gogoratu larun batean Irunitan izango dugula urrengo hitzordua, eta bertan promozio mailako Ibarrola Bertiz Nagore Galean Operez partida, eta maila nagusiko Barrokala Agirre Zabal eta Zabala neurketa izango dituzuela ikusgai, plazer baduzue beraz, gaur 8ko Iruritako jaialdi horretar arte besterik ez Olaberriatik, eskerrik asko eta gaur 8 arte izan ondo. Berdin, izan ongi.